aurtengo zinemaldiarena irakurriko ditugu paraleloak. Euskal Herriko gay, lesbiana, transexual eta bisexualen elkarteak Sebastian 2010 saria Jon Garaño eta Jose Mari Goenagak zuzendutako 80 egunean pelikulari ematea erabaki du. Bi emakumeen arteko istorio, bi emakume helduren arteko hurbileko maitasun istorio erreala naturaltasun handiz islatzen duelako. Gure kolektiboarentzat beharrezkoak diren erreferente utxunea betetzen lagunduz. Zorionak beraz ere. Premio de la Asociación Odolo Malen elkartearen saria, elkartasun saria, gizabanakoa elkartasunera bultzatzen duten gizabalioa gehien sustatzen dituen filma, sariten duena, eta trukean ezer itxaron gabe, Addicted to Love filmari, Liu Hao zuzendariarena, Olpo personaiaren bitartez, ba beren elkartasunez eta dedikazioz, Alzheimer gaixoek beren bizikalitatea lortzea lortzen dutelako. Epaimaiak aipu berezia egin nahi du Bizikleta Kulera Poma filmari Carles Bors zuzendariarena. Zorionak, sari dunei. Signi saria ematen zaio Liu Haoren Addicted to Love filmari. Aitona baten historia kontatzen duelako bakar-bakarrik bizimodu berri bati aurre egin behar diona oldartzen ari den txinaren kontresanen barruan. Bere familia eta launak laguntzeak eramaten du harreman berria izatera bere behialako emaztegaiarekin jarraitzea. Liu Haok esaten du epaimaiak, modelatzen du guretzat nola den posible bide bat eraikitzea zoriontsu izateko. Zorionak beraz denoi. Otra mirada saria, Televisión Españolarena. Babesle ofiziela, Zorro Balio filma arraiten arrari, Victoria Galardirenari, Victoriak irabazten du laugarren edizia, sari honena, zeinean jorratzen diren gaiak hurbilak direnak emakumei eta haien arazoei. Eman zaio, familia baten unibertso txikian kontatzen duelako hiru emakume belonaldiren sentimendu eta asmoak. Eta aipu berezia eman zaio blog filmari Elena Trape zuzendariarena. Gazteen seria Abel filmari Diego Lunari Lunak zuzentutako filmari. Arratsaldeko 7:00 egingo da entrega, sarien entrega. Ikusleen TCM saria, 70.000 eurokoa importatzailearen zat, Barnes Version filmaren zat, Richard Lewisen zuzendaria dela. 75.000 euroko saria, Europar filmaten zat eta importatzailearen zat, How Much Does Your Building Weigh, Mr. Foster filmaren zat, Norberto López Amado eta Carlos Carcas zuzendariena. Fripesi erabaki da kritikarien sari nazioarteko ematea Genpin filmari Naomi Cavasseren filmari. Eta entelatuko dute Jan Homelgen eta hartuko du saria Naomi Cavasse filmaren zuzendariak. Riesgo.
Epai, maikide bakoitzak, irakurriko ditu urrengo saria. Horizontes saria, 35.000 eurokoa, eta epaimaiak emango du, irakurriko du bere erabakia. Arratsaldeon. Horizonteseko epaimaiak 58. zinemaldiko saioan osatuta nik, Jose Cordero, Marlen Delmet Andreak eta Pilar Martinez Andreak osatua erabaki du aho batez aipu berezia ematea ur honako filmari, A Tiro de Piedra filmari, Mexikokoa, Sebastián Iriartena, bere proposamen zinematografiko altsuagatik eta musikagatik eta freskuragatik eta ahots berri baten jaiotzagatik, baliabide eskasia tresna moduan erabiltzen duena. Eta aho batez ere erabaki da Horizonte saria ematea 35.000 euro dituena Abel filmari, Diego Luna zuzendariaren Abel filmari. Eskerrik asko. Ekitaldian emango da. E continuamos con eta jarritzen dugu Kutxa zuzendari berria sariarekin, 80.000 euro dituena. Sari honen epaimaiak irakurriko du bere erabakia eta gogoratzeko dizuet hau ere, sari hau ere gaur amaierako ekitaldian emango dela. Kaixo? Bueno, hau egin behar dut, ezta? Ez zaila zen benetan aukeraren eta premien artean eskarak eman dizkiegu zuzendari guztiei, eraman gaituztelako ba, errealitate desberdinetara mundu osoan barrena. Hiru filmek bereziki nabarmendu dira, eta erabaki dugu aipu berezia ematea, La vida útil filmari, Federico Berolena, bere humoreagatik eta parre egiteko moduagatik, gure zinema zalekeriaz eta maitasun handia erakutsiagatik bizitzaz. Eta baita aipu berezi bat, Nothing's All Batch filmaren zat, Miguel Munch Falsena. Oso onkituta geratu gara film honekin, oso ona delako, oso argi erakusten du lako pertsonaien bakardadea, eta denborarekin lortu duelako haiekiko gure errukia itxaropen bihurtzea. Eta azkenik, eta hau batez, gehiengoaz, erabaki dugu zuzendari berrien filmaren saria ematea Los Colores de la Montaña filmari. Eskerrik asko. Carlos César Arbela, ez da bidatzen du, ahoskatzeko nire modua, baina haren erraztasun engainagarriaz eta baliabide zinematografiko ez, filmak lortzen du erakustea, zein auskorra den realitate, giza urrealitatea, gatazkarmatu baten erdian, eskerrik asko.